baita ere hori ikusi nuen, adibidez, eman genunin Second Language Acquisition, lehen urtien eman genuen hezkuntza baloreen irakaskuntza, eta hor baita ere irakaskuntza aplikauta, igual, nola izango litzeken irakasle izeti, ego ingleseko euskerako eta klasik nola planteau, hemendik enerten irakasle izango bagine, nola jokau. Oin gabizena hitzen da proa izan mundu praktikora eroan eta esate baterako argia inglis atalerako artikulak itzultzen daguz, Euskal Idazlien ipuin laburrek itzuli, esate baterako Eider Rodriguezen urtebetetze festa ipuine itzuli dugu, oin dela pare bat aste. Eta gero Euskarantzen dela eta bebai bideo bat sortzen gabiz, guk sortu dugu, guk erabeu, editatu, itzuli eta subtitulatu, eta hori behi gero laster argitaratuko dugu. Horrez gain, giza zientzia digitaletan, lehen urtien Wikipediako artikuluek idotzi ginen zen, batzuk sortu, beste batzuk itzuli, eta horiek sarien daude eskuragarri baita ere. Ikustea egite deun lana, gero, benetan mundu errealien aplikatzea da, hor da hola bintzen. Kasu honetan, konturatu gara, benetan emoten duguna, baliagarria dela gero, errealitatean eta praktikan eroaten dabela, profesionalak edo langileak benetan ikasitakoa erabiltzen dabela.